Gaixo, gizon eta emakume, emakume eta gizon, gorputzak bizigea elkartuta hizkuntzan. Hizkuntzi da gure harreman guztiek eta gure guztientzako sortzen dan oinarri o iturburu esango nuke, sortzen dana. Iz, hau, kuntza, hizkuntza, iz esango duke izan, gutxiak egu ez, izate, izaki, izadi, izpi. Hori da, esango duke bizile eta bizere, bizi, behin eta berriro biziz, bizile ematen diguna, bizile eta guzti horrentzako bizitzeko berdan berduguna, berezkoa, hizkuntzi da. Hizkuntzi da berezkoa. Bi hauek guk, guztiok, gorputzek, esango nuke eginda daudela, berezkoa, esango daudela, berezkoa dugu. Ezagore bat berezko da hizkuntza. Hizkuntzi da berezkoa. Hitzeiteko, entzuteko eta ulertzeko eginak gaude. Gorputzek doinuak eta egiten dituzte, eta gure goguen hizkuntza horrek sortzen digu ulermena. Ulermena ez du lekurik, baina bai inderra. Hizkuntza horretxe izan nahi du, bat beste inganakoa. Eta guk geu, ikusi, esan duke, gu guztia ulertzeko gaudela. Guztia, dana, hau eta hori baldin bat da, dena, dugu esaten duzela, dana, da guztia. Gu horre damakigu, gure ardura baten dalako eta gure gandik, gure ulermenien sortzen dalako guztio hori. Guztiaren jabetza guk dugu hizkuntzari esker. Eta beste izateak, beste izakilek, esango duke hizkuntzarik erantako ulermenik, lolako harremanik ez dutela. Zer gertatzen zaigu? Honek, guzti honek, sortzen digu guri, giza lagunek izatea, giza da gure agerpena, izatetik, giza, hongoinek gizaki, gizakitek eta gizadia. Gizadi, gizadi, eta dana da izate bate. Eta dano bizi gara eta guztia da, guri da okiguna. Zer gertatzea, hizkuntza beha apurtuz hasi zela gizakile. Nola, gure artekoa, guztion artekoa apurtzen hasita. Hoxe da kontua. Eta hizkuntza apurtu horietatik apurtu eta osatzen gabiltza. Baina apurtuteko hori oso zailezegu osatzea. Eta hori ikus dezakegu guztia hontaz jabetzeak euskiri ezaututa. Euskiratik ikusi dezakegu hau. Zergatik, beste bideo batzutan ipini dut, zi osaketa duen euskiriek, juten magea ikusten gure harremana, zuzena, gure artekoa. Ikako eraketin nola sortzean, nola zer joko duen, zer
ezaugarri dituzten duen hizkuntze horrek, bai gauzekin, gauzetaz, batzuk esan ditut, ezaugarri batzuk da, zuzena eta jatorra adibidez, gauza dire, ez dute arra edo emerik, eta arra eta emeak ere aldea duten neurrian bereizten du hizkuntzi euskarik. Beste hizkuntzi ikusten dut, azkebela, gauza dute, gizonezkuna eta emakumezkuna gauzedanetan nahaztute daola, eta gauze badie ez dutena sexorik, baina la mesa ez da, femenino berez, el mesón, el mesón ja beste da ezagutea, una mesa grande, el mesón, no es, hola. Hortiken galdera hori ikuste dule, eta osatzen, haidana ez, eta apurtute dagoare bai, irregulartasun guztia hizkuntzinak. Euskari berez ikusti dakeu nahiko osorik badela beha, eta aldaute ditugun gauze geuk gaude aldaute. Gure harremana galdute, eta gure harremana galdute, gure artekue eta guztien ganakue, horrek sortzen digu egoera ez jator bat, ez zuzen bat, eta horretik gizarte hontan, gizarti hotzeite baren badago, gizarti bai, dagona, harrapaskako baten bizigia eta ezin bizi baten bizigia, beldurrez bizigia etorkizunik buruz eta ezin opaz gertadanan buruz, eta hau berezko izaerie ez da. Eta euskaren bidez horta iriztiak jabetzea, eta guk jabetu behar duguna da benetako izaera, nolakoa den euskaren bidez, gure harremanan bidez egunerokuen, izaera horta inguratu, izaera horretan jabetzea zorioneko gerala. Ez da hola benetan ezin biziri behi eta bizitzeko jaiota gerala, eta baina okerrontan sartute gaudenez, holaxe aurkitzea ezin aurkiturik egoera zuzen eta jator bat bizitzeko. Eta lasaioteko moduan harremanak izateko, eta esker honez egoteko, zorioneko gehalako. Gerta, ala gerta. Baina, hausen egin pixeta gertzea, euskarien indarra ontan duelako. Eta euskarien derriorrak eta hori ez ditu euskarie da gure benetako izaera inguratzea neurrien euskari berrez ere goraka egingo du. Bestela ertengo du erdera bat, erdera gehiago. Haupa eta